den zein naiz. Nire izena da Caroline. Eva deitzen naiz. 10 urte ditut. Bizi naiz Miarritzen. Eta Maria Xendua eskola. Maite dut Santa Agate. Deitzen naiz, 10 urte ditut. Egunan, Eugenie deitzen naiz, Biko klasean naiz. Reptuko eskolan naiz. Lu deitzen naiz, Reptu eskola naiz. Eta Miarritzean bizi naiz. Deitzen naiz Elaia, nire eskola reptu da eta Zerbian naiz. Kantuak kantatu ditugu eta opariak mediatekan oparitu ditugu. Arratsaldean organizena dut. Arratsaldean Ainara deitzen naiz, 8 urte ditut. Ni naiz Koldo Erregarai eta Miarritzeko ikastolakoa naiz. Arratsaldean Inko Jauregi deitzen naiz, Miarritzen bizi naiz. Egunan, Malu deitzen naiz, 10 urte ditut eta Miarritzeko ikastola naiz. Miarritzeko ikastolatik, Itsasargi ikastola. Eta gaur gira Santa Agate prestatzeko eta erakusteko Miarritzen euskara bat genekiera. Ikasi ditugu hainitz kantu. Etorri gira Santa Agate ospatzeko. Eta erakusteko euskara bat ekidula.